Begira, ikasi nahi dezu hemen aspalditik ohitura da bezala maiatzak baten Urbasako larren irekiera erakusten duen ekitaldio egitaraue honen itenan. Bida, etxe gara. Hiru elorrietako baina. Eta bideo honetan ikusten nundi gertatzen etxealdeko maiatza jartzeko bidea, bale? Ikusitza zuen bideo. Bueno, egun beste egun batez. Gaur kontan beste bilalditu bat egin behar dugu. Eta gaur etorri geha, proposa horri zu eta askotan etorri gehan bide bat. Maiatzako igoera. Baina gaur jarri behar dugu, tegun hontan maiatzak bat, larre irekiera izango da, eta, etorri ez danantako aukera politera, etortzeko nea, bale? Orduan, hoxe, erreza da, ordu betetxo bat eta zerbait behar du, ordu eta laur dene olako zerbait, eta, erakutsi nahi zuen, bale? Gaur egualdi zoragarri dut, eta oearki ikusiko data bidea, bale? Orduan, kotxe uzten dugu hemen, eta hemen dizien gora hongoen. Venga. Hementxe gatoz, vale? Beti gora betiko bideo hontan. Vale? Maiatza igoera daukena da, ez daukela deskantzuik. Lehenengo minututik aldapan aztentza. Vale? Orduan ez dauke ezakita, kilometro pare bat laue eta gero aldapan gora hasiko zea aldata. Dana da, holaxe lehenengo minututik. Orduan, betikoa trukoa zein da, ea mandaiken ritmo bat hartu, bale? Ea mangarri den ritmo bat hartu, lasai jun, eta geldialditxo matu inbarra daula, baina alik eta hobena da, norbeak ea mandaiken ritmo bat hartu. Oinez, lasai, patxadan. Ez dauku presai, giro hona dau, urpixkat hartu betira, hartu ure, zerbait jatekoa, azpare, eta biden, tapa, bale? Beti bezala traka utziko izut. Eta batipa, gaurko bidea da, maiatzak bateko eguneako, zuek ikusteko, ze oitura daun zuaitza jartza. Larre irekierak edo, erakusten ditun, aintzinako oitura badala. Pixkanaga, gora zetuko. Venga. Eta hemen txegatu zela, bide buruntze honta ailatzen gara. Horti dago igoera bat, baina gu hemen dietorri da, bale? Beti bezala. Harri gorriko bide gurutza dago. Hemendik gora ingo dugu. Hala, gora. Ikusitzazue, ze bide atsegin edan hau. Txori kantun. Giro errazok. Bale? Tordon boixe, nola maiatzen baten festa egin degen larra ireki edana, oso politiek, eta igual asko geztezu ezautuko. Vale, traka utziko izuetan lare, bale? Venga, goraka, etzuk galbide bideo honek. Hementxe bat. Tipitapa, tramotxoa da, hola xe. Zuaitzer pasau, hola goxe bidea, eta horra horreago pixkat, eskuinalde hartzen da, barruti egiten da, tramoat. Berez bi jontatik da, asko lokazten da, eta tengana da pixka desbiau eta buelte hartu, bale? Venga, aurra. Eta hementxe gatozela, hor ja bidetxo utzi, eta eskuineko hori hartuko du, bale? Ben, kostuel jartzen duen honetan. Hatxe nera labadikon eskubiko hortatik hartuko du. Bale, zati hau, negunda lokaztu egin da, eta oin aspaldi urte batok, hemendik besta variante txoatekin haitzu zen, baina, gero, 300 metro aurrago behize elkartekin, bale? Baina hemen aukeran, hemendik hartu, bale? Esan dizuetena, eskubia desbiatzen dana hementxe, ikusten duzu? Zakit ondo antzematen dan kamara honekin, baina, eta hementxe zeituko du, eta aurra esago, elkartuko da, lehena utzi deuna, justu sasi horin atzetik dijo, lehenengo bidea zana, bale? Hinek ez edo bai hortik edo bai hemen, bale? Hobeto nadaun hartu eta hor behize elkartuko dira, bale? Venga.
Bueno, eta hemen txebeize, elkartzen dira, lehen hau getozen bidea, eta gu getorri gana. Oen bastante lokaztuta dago, haura bai. Vale. Lehen hau utzi duen bidea, hau da, baina ikusten ez da, ba, 300 metron elkartu iten dira. Eta baina menazten da, eseko iten ditun bilbide bat, bale? Heinek izuela, zeiagoa da, esetatik jun, edo bestela jendek daukein da, mozteko eta azkartzeko, ba, lastarbide gemen zuzen. Aldapa hondigo bideoko zen, bale? Ni umekin noa, minixik bat. Hoi jazio dagoera, bale? Ega. Bueno, baren gatoz, bale? Ese egiten, tipitapa, hemen dixe, eta iritsiko gara, balkoia deitzen zaion, begiratoki edo ikustezaten dana, hola, barandila bat daun bezalago leku bat. Ikusteza, denbora gutxin, zemat ostoz, jantzi baina basoa, ikusteza. Indala iruazte, hau zen handi bilizik, ostoipe. Venga, txobe, hartu deskantxo behar dituzenak, eta tapa, gora. Bueno, eta gu hemen dixe gatoz, bale? Hemen datorren bideo hontan, eta begiratoki, hoxe da, gizona dihon leku hartan, nire alaba bain dihon hartan, bale? Hemen bide gurutza da, kontuz, bale? Hemen ez konfunditu gero bat ipat beherakon. Hortik bakaikoa zeitzen, hor jarrita da baina, bale? Hemen di behera da, txarrera naza, hortik etorri gagu, bale? Eta hemen, ba, bueno, lastar bideak eta badare bide gehiago, bale? Baina gu, hemen dixe gatoz, eta hortxe begiratu. Bueno, eta hemen gatoz ba, hortxe dago aurren, begiratoki. Eta behiraia zebistak. San Miel pare-paren. Eta saldiz gain. Behire zazuen, nola ikusten alar. Honek zumik ez dauke, eta bueno, ez da ondo preziatzen, baina. San Miel dauan, hartxueta. Putxerri hemen txeparen. Han zait guarraino zein nanan gehatzen da nue. Zait guarrainan, o gambo, eta guarrain ezkarrekoa, bueno, mendik ez ditut. Kontrolatzen. Aileko, pare-paren, hartxe da, aileko. Eta hemen, txaigorri. Mengo altuna, ezkarreko altuna, txaigorri. Tarten gehatzen da aileko. Eta engaineko, ba, guarrain da horiek. Putxerri. Saldiz gain, eta hor, hartxueta. Eta hor, zoitzen atzen jazti ikusten, begin. Eta guk, honea gora gumartan. Vale. Eta hau da, esaten den begiratokia, bueno. Deskantzutxo bat hartzen den leku bana. Vale, familien da bali mazatozete, behira nola ikusten den berien. Vale. Hau da bai, lastarbidea eto atahu txiki bat. Vale. Behira zazue, berien nola ikusten den. Garko egun egin, zoragarri edo, kustan egun, Begire zazue, nezuaitzen bestalde pasako, Zer politia da, Zoragarri da. Zoragarri. Oso politia da. Eta guain, bidezki ontatik, gora ioko behar. Txaigorri, aileko, horik guarraino, pardarrio, eta izain nienuik, hoi putxarri. Ez ditu kontrolatzen tarteko horik. Hemen, hoi, saldiz gain. Eta hoia, hartxueta, San Miel, tenen berien. Eta hemen txe begiratoki hontan, behira, ze bista da. Inorz da aspertzen hori guztan, ze politia den. Ze, eta hemen goran, guk horre eixo gore imar, bale? Azkeneko falta zaio. Eta ingo deu, hemendik San Adrian ejuten da, baina guk, hemengo bidezka ontatik ingo da gora. Hortiz esegi.
Bueno, eta hemendik gora zatoztetela, egin deikezue, hemendik zuzen segi gorata arte, bagarrek pixat urruti eratzen dela, maiatza junei balin badezue, hortxe dola maiatza. Hortik errexau ingo dezue, baina oso ezkarrea ateatzen zate. Hementxe, justu harri maio hau daun leku hontan, ikusten dezu hemen bidetxo bat hau ezela. Hemendik moztu iten da. Igual, zuzenagoa, tentegoa da bidea, baina, bueno, motzagoa da, bale? Orduan, hemen dixe hartuko dugu. Gaur da bideo jakutsi bizu, bale? Venga, gogora, hemen digatozela, hemen maiokari hontan, hemen ikusten da pixka bat, hortik gora. Bueno, hartu dugu bidea, segimetea aurra. Hartu dugu bidea, hemen dixe, hortik eto zen. Eta hemen dixeia, baiatzea desente gertuko ga, bale? Eta, hoxe, nahi zuen bidea aukera dekizu. Bideo gehiotan badauzkete hortik gora inda. Gaur da desberte, bale? Baina hemen baikustez, pixka txarriztako da. Ebi asko inzta. Venga, suabe hortik aurre. Bueno, eta bideo ontatik, ikusi zazue, maiatzan tontorretik, ze gertu atatzen, ikusi zazue, bai? Hoixe da maiatza jartzen den txontxarra, bai? Eta du, ezego postu bat. Lizarragako, ezego postu bat. Kontutan izan, hau lizarraga da. Hortik aurrea da txarri. Bai? Eta guain, bueno, bi aukera dara. Bat hemen harri honen aurretik. Opa, oi. Kontuz ere, harri hontatik tarterik atera. Eusela maiatza jartzen den harri koeskarren azpitik atzetik goraiko. Bukasian atzetik goraiko. Hanixe pasau eta atzetik goraiko. Eta bueno, zan da betela, bale? Hortxe jartzen da maiatza. Hemen ikusten duzu, bidea atzetik. Hortik atzetik gutan, iokoa. Eta behi dezazue, ze ikus mira da honen. Zelekue, Kontu zerre etxia, zei horra. Kategoriko lekue. Hau lekua aizetxuera, a ber, harri dioten hiletxo gaitzea ondo usten dioren. Eta ez da naizeo txiki horren. Baina kostartu zen. Orduan, betik etorri gara, horrea junbargea, hemen bidea da horrein. Eta ostegunen zuaitzat, hortik egarriko du. Hortik botota. Pago bat bota. Eta hemen, alambre zin bat egongo da, azpie alambre faltan, xamak urtu. Pasau bestu behar. Azpitik edo, anaurreago igual, libre egongo da bidea igual. Ez dakit. Naizun atzetik pasau negatu biotan. Mendik. Baiz, Zabaz. Bida, eta hor dago alambre gabe. Men, nahi batzu bestela, men alambrea kenduta dago. Eta, hora ikustetua. Eta listo. Hoixe da, gaini. Leku privilegiatu den.
ze leku privilegiatu dan, Aizekin ez da girondo entzuko zaila. Ze sortzea daukun hemen. Bizilean leku bizitza. Fijatu zaitezte. Ze politi da, no? Eta hemen Urbasako basok, amaigabek. Kilometrok eta kilometrok. Horrieta jartzen duen. Ez da? Bate jarri doa. Bueno, eta hauxe da, boixe, Maiatza jartzen den puntue, hauxe da. Iruel Horrieta, gaine, jointxoz. Normalen, etortzen ganen oiko bidetik, han ateatzen geha, han aurre esago, han zuaitzek arria esi baino lehen nago, eta etortzen geha gainez gaino nea. Baina, bueno, gaur rindau, hemen azpitik etorri ga. Ikusitzazu leku privilegiatu badala. Beriain Jurbain, Beriain handiako gain guztie, handian atzeko mendik, Urbasako baso hondik, la Sierra de Cantabria, hasta nola dan ardogilek eta upategidaren hartzeko zona hartan, horra hartzeko txontorrak, menta trebitzen esan ezin dien, Altzaniako gaino danak, Aileko, hor agauz da hor dare, Sastarria gauz, hortxe dare, dotorea lekue. Eta boixe, maiatzen baten, beti hementxe zuaitza jartzen da, herritik ikusteko. Etxarri niten duea, bakaikune bai, horra aurreago, eta ziordine ikusitan hau. Iturben den uste dut, egiten duela plazan, herriko plazan jartzen da. Eta besteik behin ez atrebitzen. Baina, bueno, ez dut uste hemen goitxura da bakarri danik, uste dut elektrizikoan egiten dan zako bat dala. Baina, bueno, hemen goa etxe ondo neukita, berea, ikasteko bidea, bale? Eta guen, bueno, indikeu, edo leku berdinetik jun, raka daukezue, bale? Alde guztitare. Betiko bidetik bueltatuko, bale? Gora klasiko, esan dut, bale? Bizar utziko dizuet, disfrutatzen biztara. Bueno, eta beti bezala, bi bide emango dizkizuet leku batea llegatzeko. Etorri gehan azpitik, eta bueltako ga, betiko lekutik hemen dixe, bale? Traka jarriko dizuet, eta beti bezala, segitu alitzen dut, baina hemen, erreferentzitxoat emango dizuet, bale? Bueno, eta handik onuntzak agatozela,
jakiteko nundik hartu behar dugu. Bideo zaz, hemen eizeko kotoko txapa badau, edo bestela ikusi zazue, hemen nola dago, jendea pasau zibilita zulotxo hain da bezala, hemen hartuko dago, eta hemen itxe pasatuko da, eta hortik dira. Hau ziko dago, aztetik gira, makurkita igarako da, hemen dira, behera jetxiko gea, eta ja, sendatxon, pista behera, hartuko dugu. Ustezue, sendatxon nola da hemen? Hemen dira, behera joko dugu. Hemen dira, berak. Venga, pasen. Segi. Bueno, eta hemen txe behera gatozela, bilatzen dugu, lehenau etorri ganen, nundik hartu duen bidezkia gorak. Hendik etorri gara, hemendik orain dugu, maiatza atagea, eta bueltako indegu gainetik pasatu, eta bidezka hortan igaro. Orduan, hoxe. Gortzo zidioa, honezko, maiatza, jende asko daki bidea, jende asko bezautzen da. Baina, bueno, ikusi nahi balima ez maiatzak bateko zuaitza jartzeko ekitaldia igual hainbestek ez bezautzen edo sakanako betzeatenok ez dakizu nola dan, vale? Orduan, maiatzak bat jai hontan, bueno, eta urtero beti izatea, maiatzak baten hemen gaine jartzen da zuaitze eguerdiko ordu baten, vale? Orduan politia izaten da hemen oinezigo. Edo bestela kotxe zetorredik ez egun hortan irikite hoten da, honea etortzeko kotxeko bidea. Bakarrik egun hortan daten da irikita. Ordu bat jartzen du. Gutxi gora bera. Orduan, komeni da 12 aldeako etortzea. Eta hemen beti gora oinez, lasai aztuta, ordu pare baten arazipe hemen zarete. Orduan boix. Nigo bidatzen zaitxet, italdi politionta, bertako itxura dinok ez dautze. Venga, ez da bateazte.